Kaixo, egunon! Opa. Ez dakizula zertarako den maleta. Ba, egia esan ez dakigu, baino zuek esan marko ez o... Nora uste ez du noala? Guretako jokutara? Pixka bat urrutigo. Urrutigo? Ez dakit, piraten saskia tokatu zentzutako aldera oporretan, edo... Azortziaren bestaldera noa. Azortzian, Bilbo aldera, zoazte? Bilbo aldera. Asmo aldakazu juteko. Bai, astelenian, guazara, kale jira barruan, eta... Bueno, antxe ikusiko gea, orduan. Ze asmo dakazuean, ze ekimen dituzue? Ba, egia esan ez dakit. Gu igandetikan irrikitalditik zuzenean juteko asmoa dugu, eta... Ba, egia esan bertakoek antolatze dituzten jokuak, ez dakit bazkarirako aietuko gean, ba, joango jokutan parte hartu, Iruña, Baiona, Gasteiz eta Bilbokoekin, eta gero, ba, ez dakit, parranda pixkat, eta ikusi nola ze jai giro duten eta nola bizitzen duten. Oso ondo ban ikusiko gea. Aizu, ez asmatu zertarako den maleta hau. Etxetik bota zaituzte? Ez, momentuz ez. Asmatu norano? Oporta. Oportara ez, beste toki bat. Bilboa. Bilbora. Juteko asma dakazue? Ba, ez dakit. Oain ja entramendu gina zigea eta oain ja denboa justu xamarrokiko dugu, baina. Bueno, jakintzazula guk informazio guztia emango deula, Vale, saiatuko naiz ikusten ba. Eskerrik asko! Bilbora juteko asmo dakazue? Bilboko aste nagusia? Bai. Noiz egunetan zazte? Edo bier edo etxi, uste dut. Eta han kontzerturen batera bereziki edo zertara zaz? Gomatxue jotzen dute, orduan jungara ikustera eta gero bueltan. Bai, gaba batza eta hori, bai. Ba, disfrutatu asko, bale? Bale, mi esker zuri agur. Ze kamaika telebista ikusten duzu? Bai. Ikasiko norbaitek zion kanta bat. Galdera bat, zuek amaika telebista ikusten duzu? Tarteka bakarrik. Eta egun hauetan aste nagusi ikusi duzu? Egia esateko ez. Parranda gehiegi ez? Ez dugu egin ja gure adinean ez dago gondiri parranda iteko. Aizu, badakizue berehala bukatzen direla Donostiko jaiak, eta Bilbokoak hasiko dira. Asmori badaukazu juteko? Ez, inolaz ere. Women work. Egunon! Aizu, zuk amaika telebista ikusten duzu? Bueno, ba, zaila izaten dut sintonizatzea, Madrilen bizi naiz orain eta orduan, ba, bueno, etortzen naizenean Donostira, ba, bira, batzutan zapina egiten, ba... Aste nagusiak otorritzea? Bai, hori da. Zubi hartu dut eta, bueno, lau egun txomen pasatzera. Ez du, orduan, ez dakit gure aste nagusiko saioa ikusteko aukera izan duzu? Bueno, ba, justo batzu uste, eta amaika sintonizatu nula, amaika telebista, gaueko behatzik aldera uste, piraten saio bat zenutela horrelako zer, eta, bueno, ba... Abordea txikiagia. Bai, ez nagoen hemen egun hartan, eta horren egon da, ba, telebistan ikustea. Zer iruditu zaizu saioa? Oso ondo, divertigarria, bueno, ba, guk ere bizi izan dugu hori beste urteetan, eta bueno, txikiek ere gozatzen ikustea ba, ondo dago. Aizu eta galera, batzu badakizu nora noan maleta, motxila eta guzti? Nora? Bilbora noan. Ni uste aurten ez dara tokatzen. Ez animatuko? Ez, lau eguntxa dauzkat eta ordu nahiago hemen pasa lagunekin eta familiakin. Sondo ba, asko disfrutatu falta dena, Erberdin. Venga, eskerrik asko, agur! Neure bihotzaren jabe izan zinen, telefonoz mundua erori zitzaidan, gehiagi fidatzen nire burua. Ez Bilboko aste nagusira bazoazte? Ez, hemen gatuko da, Donostin bukatzen, da gero lagunekin daula planen batin, da egun pasat, hola. Baina nahikoa parranda indezu Donostin, Ba, pixkat. Aize, amaika telebistan ikusi ez aste nagusia? Bai, egun batzutan bai, abordaia eta hoi jendia nola ibiltzen da hoi bai. Zer iruditu zaizu programa? Ba, oso ondo, politxa. Gainera euskeraz, ba, oainikan hobeto.